Aurretik, ba, negatibismo pixkat ere ba, zegoela eta Xaporen atxiloketaren kolpea ba, bueno, gogorra izan zela, baina aldi berean indarrak eman zizkigula. Bagenekin jendea hurbilduko zela gutxinaka gutxinaka eta alde zarrea txakurrez beteta zegoen. Orduan, uste genuen, pues, jendea hurbiltzen zen enean, pues, edo gertatuko zela zerbait, edo zutela utziko Nabarrerian sartzen edo dena delakoa. Intentzioa gu bagenuen, gero zer gertatuko zen ez genekin, baina gure plana berez bagenuen oso argi, askegune edo herri arresi hori osatu behar genuela. Ez dakit non, zubera zakitzen bat txakur, zakitzen. Eta ostres, ja berriz pesimismo edo hori pues, suertatu zen, ez? Eta azkenean, konturatu ginerako, pues, hemen bazegoen ja kriston giroa, kriston jendetza, eta ikusi genuen oso posiblea zela pues, herri arresia egitea. Eta ja, pues, Luis agertu zenean, ja izan zen kristona. Ja jendea txaloka, oiuka. Kriston animoak izan ziren jendearen zat, jendea motibatu zen, txaloka eman genion ongi etorria Luisit. Emozionantea izan zen. Eta hasi zen herri arresia eta hasi zen jaleoa. Denak eseri ginen plazan, jendea hasi zen kateatzen eta claro, uste genuen pues, berehala etorriko zirela, bi ordu hiru gehienez. Eta claro, luzatzen joan zen, etorriko zirela, pues, edo afaluta gero, amabiak eta gero jendea hasi zen porrak egiten, aber noiz etorriko ziren, ordu batetan, ordu bitan, goizeko seiretan, etorri ziren raperoseko abeslaria, Afukoa, Fermin Valencia, gaiteroak etorri ziren, egon zen kriston giroa, o animatu zen. Txanda, kafaria emateko, egiteko, eta bar, eta bueno, askegune hori forma hartzen zuen bitartean, gerozta handiagoa zen bitartean, jendearen konpromezua, laguntza eta motivazioa handitzen joan zen, lozakupila, janaria, jendea optimismoz betea, eta bueno, gosaria ere, ekarri zuen jendea ere egon zen. Torri zirenean, alarma edo sirena hori entzun genuenean, ja, jendea oso urduri, osea, bai, oso urduri, bihotza amil, jarri zirenean gure aurrean, jendea, pues hori, joka edo, bueno, batzuk esaten dute, sin incidentes gertatu zela. Jendea lotu zen, eutsi zion oso gogor, eta, claro, niretzako ni hor nengoela, ez duzu pentsatzen, galdu dugu edo zatzu hor erresistentzia bat zaude egiten eta ostia, ba, egizu tokatzen zaizunean eta txakurra zuri begiratzen dizunean zu heltzeko eta kanporatzeko ostia, momentu horiek pues latzak dira, ez? Latzak, baina gero kanpotik ikusita ikusti duzu eta bideoak ikusita eta hori jendea benetan, osea, borrokan zegoela eta kriston mugimendua sortu genuena hemen Iruñerrian, aldezarreko Iruñan, eta hemen une konkretu batzuetan Euskal Herria aske bat egin genuela edo sortu genuela. Dinamika honen bidez gainera ikusi dela zeintzuk eta nortzuk diren bortitzak, nortzuk sartu ziren hemen bidegabekeriak eginez, eta bueno, gure erantzuna oso duina izan zela, eta arro egon behar garela egin genuenaz. Ni ez nintzen etxera joan gerrotismo puntu horrekin, edo aurpegia eman genuen, borrokatu zen, eta garaipena eduki genuen nola baitere. Horrek indarra sortzen du, eta borrokatzeko indarra sortzen du edo, ez? Eta
Igual egin beharko genuena da, ez, herri harresiak ez sortzea bakarrik atxiloketak daudenean. Baizik eta holako ekintzak, pues ja, normaltasun batekin egitea, ez? Indar hori agerian zegoen eta ikusi da gerora, nahiz eta duda horiek izan Iruñan baietz ez, egin genuela eta jakinda Iruñan dugun errealitatea garaipen handia dela. Muturretan eman diegu eta, bueno, intsumisio horren bidez, ba, egin dugu, lortu dugu. Momentuan ez denekien ez sartu behar ginen aldezarrera, herri harresia ere egitea lortuko genuen, Luis agertuko zen edo lehenago eramango zuten ez denekien ezer, eta, bueno, ezkoan planteatu genituen puntu guzti horiek lortzeaz aparte haratago joan ginen, askegune oso bat lortu genuen, beraz, garaipen oso bat izan zen, jendea pilo bat inklikatu zen, jende asko, jende desberdina, heldu zen gazteak geunden. Indarra badagola, argi eta garbi, potentziala badagola, jendea konprometitu zela eta prestatu zela kolpeak eta hostiak jasateko. Eta hori ez da erraza, oza, eta nik oso nahi ikusi nuen, ez dakit nola saldu hori, oso zaila da saltzea, zen azkenean zaude hor bihotzarekin amorru bizian eta oso positibotzat ikusi nuen ni borroka une horiek. Seguruenik hau ez denez izango azkeneko herri harresia, ba, indar hori erabili behar dugula hurrengo herri harresiak aurrera ateratzeko, ikusi dugulako aurrera ateratzeko gai garela.